They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone. Arratsaldeon lagun, lehengo batean badakizu zer pasazitzaidan? Nire 10 urteko biloari mugikorra utzi nion joku baten jolasteko. Eta handik denbora gutxira, ustez ezabatuta neuzkan dokumentuak irakurtzen ari zela ikusi nuen. Ura ez ustekoa. Tranquil eustakio, nik zuretzat soluzioa proposat dut. Hasteko mugikorreko menura joan eta Play Store ikona duen aplikaziori klik egin. Jarraian, bertan Google Play agertzen den matrikula itxurako espazioan Android eraser idatzi eta enter sakatu. Listan agertzen den lehenengo aplikazio aukeratu eta deskargatu. Behin aplikazioa irekita, ezabatu nahi duzun dokumentu aukeratu eta kitxo. Aplikazio honek fitxategiak modu seguruan ezabatuko dizkizu. Ezabatze normal batean, ez dira datuak desagertzen. Berez, leku hori utzik baleko bezala markatzen da. Baina horren gainean, berriro idatxean, basegon edukia berreskura daiteke. Ezabatze seguraren bidez informazioa benetan suntzitzen da. Adibidez, suposatu paper batean zure datu pertsonalak dituzula, baina ezabatu nahi dituzu. Papera bergarabiltzeko. Ezabatze normalarekin paperari buelta ematea bezala izango da. Datuak jarraitzen dute, baina ez dira ikusten. Ezabatze seguraren bidez, papera zuriz margotzea bezala izango ditzateke. Informazioa ezin da ikusi, ez da berreskuetu, baina okupatzen duen lekua berregiten.